Aupa, beatu zein etorri dan, gaur guretxea, Jon Gurrutxaga, Jongu gutzako, asko matxeroen lagun handi bat, eta pospozina, bro, zego etorri zazulako. Bai, ondarrura aspaldi etorri gabe, bai. Bidian ere, gubrak eta gauza ezberdinak ikusten claro, gainera, claro. Aspaldi etorri gabe, eta gustura. Eta azkanengo jo gendune, lehen egon gaz berroetan, lekatzuko jasetan, lekatzuko jasetan egon ginean. Nola da? Farola pekueta. Bai. Egon ginean zurbiaz. Eta zu Pablo. Ni Pabloaz, eta gero hoxera azkenengo bidar alkarrea za kantaro buena. Azkena, izanak. Izanak. Nura. Bai. Urrango kuena sana jako Pablo hori gabestixe ikastia, zeiruro joan. Eta... Bai. Gaina urbilek emotetza, nio, eh? Bai, beste rollo bat, ez da? Urbil, urrengo une zeuri deitxukotzute, hona xetorteko. Venga, animako za. zer nixun esatea, Bueno, bai. Mikeleaz hasi nitxan, bro. Bai, Mikele etorri zan, eta lehen esatzutena, bueno, disku entzuzu, gitarrak, gitarrak daz. Bai. Eta baina, batzutan baju azkoti, bestitan, ba, ontsi morun zeuaz, ero aimarrea zeu. Da, como bisik da, ela, bera proiektu, como... Da, transforma etxen da. Osea, sekulez eta bardin-bardine eta posina, bro, posina. Bai, bai. Seguro, bai, baina... Ixe, ez dut, a ber, egonaz, bueno, Durangon hau txanean, jonegan, Mikeleaz, eta gero... Munitxibarren. Eta gero, aimarreaz bekanta ba jonegan barrixe, urata bakea, argiak bebai joven duen, kiston rollo guapo motza, aimar. Bai, holako rollo latino eta motza. Eta ixe bez, desiaten, bueno, bitxardin, promo bizkatetxen. Karo, egin behar da. Promo bizkatetxen eta desiaten zeuaz kantateko estabe, bro. Oso ondo, bale, nion ez behiratzen kantua. A ber, zalantzak euki ditut, alde batetikan zeakin, rareuak. Bai. Gero kontura, kotxean entzuten berriro konturatu nahiz. Ez que nik etxe, nik etxe, graba, baina gero, ez da ize graba. Zeuren biroto, ez da, bai. Bueno, gero itxen duzu... Bai. Hola, bai, hoxe, bai. Poliki, ez da? Bai, bizkate usten juten naz. Bai. Dale, eta gero etxian ertetzen jatan baju korua, baina gero konturan... Estribillu, estribillu. Bai, bai. Nik egon etxe exartu gotzat. Goixan edo, ez da? Zezuen beharrezko berak erantzun zidan ez zela gauzazko bioian lizarpean hobi pixkat jateko eta urkutzua bakean bizitzeko. Vale, jo, Neu has etorri bizea, tio, geu has etorri bizea, jotea. Edo, ze momentuta magiz unia putak. Hola, nero noa juleike. Honeaz, nero noa juleike. Bueno, campiñera... Entrena misa, dardutan entrena misa un día. Ya, bai, ondi bai, ondi bai. Ona da, tu cura. Vale, bro, zer, emongo zau? Beka, va. Ba. vale, eusten. Miskate eusten juten ga. Vale. Mikel eta neu, hortxe, pa, eusten miskate. Amenduz. Barkatu. Ura eta bakea, aiert goenaga geure lagunan, hitz ederrakin. Zandalia zarra, koinak ez urratzeko Milan deken soñean, hainbat zauri josteko Urrun zuen mogadixo Eskuan manzide, bere burua orkesteko Iritsi berria zena, eta meditzeko Galdegin nionean, zezuen behar esko Berak erantzun zidan, ez zela gauzazko Bioian lizarpean, nogi pixkat jateko Eta urputzu bat, bakean bizitzeko Ezagutu nituen, kontu batzu tarteko
zertzu pasan zituen araño iristeko muga baten ostean eta bime mendilerro urru zuen mogadixo kontatu zidan zama uraretzeko bazuela garaia atzedena atzeko galdegin nionean non beha zuen nobeto berak erantzun zidan mera zela zateko gerrarik ezen lekuan kumeiko lasteko urmail baten parean ametzek edateko Djibutin zela ezurra pausatu zituen oialen artean denbora luzean ibili ostean ies egin nahian gerra zerieten momentu idorreiei Galdegin nionean, non beha zuen nobeto Berak erantzun zidan, errezela esateko Gerrarik ezen lekuan, umeiko lasteko Urmail baten parean, nametzek edateko Ederra, bro! Ondo, eh? Ondo, eh? Bai, gustoa. Joe, holan, holan jolike, eh? Olako korukin eta... Bueno, eh? Bueno, lehenko behian azten ditan gero gora. Ez, primeran, joe. Bueno, ondo, eta zein dakazu gero. Gonpidapen batzu bai, batzu, bai, batzu, bai, bai, bakat itxitxe batzuk. Juan Arriola, joe. Bai. Harta. Harta. Eh? Biolinaz eta, bai, bai. Bai, albokan bai, bilitxe nagan bizte urtin. Juan, Aimar, Arejita, Aimar. Eta gotzon barandiaran, bebai, etorriko da. Eta gotzonek abestu inbiadu? Bai, bai. Berak izan mamutxarran, disko barriko mamutxarran letri eta koruk, bebai, iban. Ah, vale, baina hongun pinik orot vale, vale. ondo abesten. Ah, bai, vale, bai, etorri sanamentxe graba gendun. Eta iso bez, gero beste batzutak atenak, baina, bueno, jungona soltatu. Vale. Geldike, vale. Bro. Oso ondo. Gexei. Bueno, bueno, ba, oso, bai, vale. Oso. Urbilei be, deialdi biengot. Vale, bai. Venga, va. Urbil, usto comentó. Urbil, Artola. Venga. Etorri, ondarrura? Bidia bat. Bai, bai, joe, gozada bat urbilea eskoti, bai, bai, Ostra, zer dan gustoa, ez da, beraz, bro? Bai, bueno, musikalki oso gustora, beste rollo bat ematen diolako, bai. Kantu eri zeakin, Walsenburrakin eta Dobroakin. Eta gero pertsonalki ere bai, bueno, Josuke ere bai, bai, bai. Eta joe, oso ondo bai, kontzen gera. Bai, kiston tipu, bai, bai, takto handixe, joteko bai, ordun, bai, bai, intuizinoi, bai, gustura. Bai, eta, bueno, beste deialdi bat, aprobatxako. Uraizar! Iban Urizar Amorante, etorriko zehazta, zeuna izunaz, etorri. Harmonium, trompeta, guitarra... Bai, bai, bai. Bueno. Katxarreria. Hori ba, hori, hemen danara ongi etorri zera. Ongi etorri zera. Eta bueno, ba, bro, placer handi bat. Bai. Bueno, gu on amaiketako jateaguz. Hori da. Amaiketako eder ba jango, ze ordure? Amaikak eta hogei. Perfecto. Eta hogei, ba, ondo gabiz. Ondo. Eta isebez, eskerrik asko. Bai, zuri. Eta zuei danoi, ba, atento, ze laste lagun gexatorrik hori. Jon Gurrutxaga. Agur. Bueno, zela.